guztioi, ongi etorri, ekitaldi honetara. Gaur herriko eragile zinguratuta nago, eragile ekonomiko zinguratuta, nire eskuinean daukate Jon Etxeberria, Ugaldea Gontzalez Jon Etxeberriako kidea, Iker Beristain, Eusko Gaztakoa, eta nire ezkerrean Arnaitz Aizpurua, zinegotzia eta herriko garapen ekonomikoko gaian ematen dira. Nireu, Xabiraregi gaurko prentsaurrekoaren arrazoia da Ugaldea poligonoa, eta Ugaldea poligonoan egin nahi dugun eraberritzea. Hasiera batean gaiaren kokapen orokor bat, eta baita ere azaldu nahi dudana da udalak daukan interesa poligonoa biziberritzeko. Eta ondorenean Ikerrek izanduko du Ugaldean bertako Ugaldea poligonoko jabeek eta egin nahi dutena eta egiten ari dira. Hasiko naiz esaten, udal honek, zure udalak, nire lan induen artean daukala bat, gure ustez oso garrantzitsua eta hori da herriko industria guneak eraberritzea, eguneratzea, gaur egungo 21. mendeko parametroetara egokitzea. Herrian badira, poligono batzuk, 20. mendean egindakoak, 70 eta horrela, eta poligono horiek itziren garaian, orduko garai hartako eredu edo modean arabera egin ziren, nola alako bukara izan zuten, eta pixkanaka poligonoak dira beren baldintzak okertzen, nolabait esango duke degradazio prozesu batean. Eta hori da, iruditzen zaigu Ugaldearen kasua. Gainera esan beharra dago, urbanizazioak ere hala moduz eginda, udalak bere garaian ez zituela jaso, eta beraz, oroak Ugaldea poligonoaren egungo egoera ez dela nahiko gehiagoena. Hori ez da usurbilen gertatu duen zerbait, hori orokorra da, gure azkenean Gipuzkoan askira besteakietara jutea ere ikusteko badirela hortxe 70 bat urte dituzten poligonoak benetan baldintza honetan ez daudenak ez da. Orduan, uste dugu herri batzutan egiten dara da poligono horiek nolabete alde batera utzi eta guk uste dugu ezetz. Horren aurrean gure ardura dela poligono horiek indarberritzea. Zergatik, Ugaldearen kasuan arrazoi garbi batzuengatik. Eta bat da, Ugaldea dela oso ondo kokatutako poligonoa. Potentzial izugarria duela. Oroak, jarduera ekonomikorako baldintza oso ditu Ugaldeak, eta pentsatzen dugu merezi duela Ugaldeari arreta jartzea, Ugaldean inbertitzea. Udal honen politikan sartzen da hori, hau da, nahiago dugu poligono batzuk alde batera utzi eta lur berriak hartu beharrean dauden poligonetan inbertitu poligonoiek itxura aldatzeko, poligonoiek jarduera hobetu dezaten. Eta beraz, Ugaldea pentsatu behar dugu Ugaldea dela neurri batean usurbilen eskaparatean. Donostitik datonen jendeak lehenbiziko argazki ikusten duena da, ez noski hurbil ingurutik datorrena, baina herriko sarrerako argazki nagusia Ugaldea da. Beraz, Ugaldea ez da bakarrik bertako jabei interesatzen zaien zerbait. Ugaldea bada baita ere Usurbilgo udalari eta orobat Usurbilgo herriari interesatzen zaion poligono bat. Hori dela eta udal honek egin zuen lanketa bat, bertakoekin batera, bertakoak jakitun biztan da, eta egin zuen alako eraberritze plan bat. Estudio bat egin zan, hemen daukate txostena, diagnostiko bat, eta hor planteatzen zen ekintza plan bat, garapen eredu bat, nolabete gaur egun dagoenari balio erantsi bat ematen ziona. Inbertsio bat eskatzen zuen,
baina horren ordainetan ugaldean dauden enpresek halako balio gehigarri bat jasotzen zuten eta lortzen zen azkenean interes kolektiboari mesede egitea eta baita ere hor daudenen interesei ere mesede egitea. Plan honek daukan konplexutasuna handia da, baina guretzat oso garrantzitsua da bi gauza. Batetik, plan honek markatzen duen iparrari begira pausoak ematen hastea eta bestetik nolabait denon arteko elkarlan eta implikazioa. Bai administrazioaren aldetik, baita ere bertako jabeen aldetik. Eta gaur hemen aurkeztera goazen iniziatiba, aurkeztera goazen pausoa, guretzat bide horretan ematen da lehenengo pausoa da. Mugatua nahi bada, hasierakoa nahi bada, baina oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua ze behingoz, lortu dugu ugaldeako jabeen eta gure arteko elkarlan gogo batekin bidea iten hastea. Guretzat horrek garrantzi kualitatibo handia dauka eta hori gaur hemen aurkeztu dugun iniziatibatik harago da. Bide bati ekin diogu eta ni seguru nago bide luze horrek emango dituela emaitzak aurrera begira eta orain Ikerrek kontatuko digun bezala, baditugu epe motxeko helburu batzuk, horiek lortutakoan poliki mungo gea epe luzeagoko helburu bat jartzen. Beraz, nire ustez oso albiste hona da ugaldea bizi berritzeko bide bat egitea, bai bertakoen eta bai udalaren aldetik. Eta horixe da, gure herriaren horrean ateratzen egitea. Beraz, Iker, nire aldetik esan da, zuritzen da. Gu jabe bezala ikusten dugu ugaldeako poligonua ze horretan dagoen, ikusten dugu nahiko degradatua dagoela, ikusten ditugu karretera, ikusten ditugu argiztapen egokirik ez dakagula, ikusten dugu arazo larriak daudela gure poligonuan, gure aktibidadea aurrera bideratzeko. Momentu batetik aurrera, udaletxeekin hasi ginen ikusten arazo horiek egiriztakoa zirela eta aurre egin geniola nolabait eta pixka hasi ginen hitz egiten ea zer egin dezakeen, jabekoen implikazioa beharrezkoa zela eta horrek ginen ikusi genuen berehala nagusi bat zegoela, poligonua ez dagoela jasua, ez dagoela rezepzionatu da, eta udaletxeak orduan guri laguntza emateko hartu lehenengo poligonua jaskoa rezepzionatua egotea. Orduan, pixkanaka bilera batzuk egin ditu eta hasi gara zehozen maazakaren gaian edo zer egin genezake. Eta, guantxe horretan, elkarte bat sortu dugu, lehenengo pausoak emateko, jakiteko zen bagean, ze jabe gauden horren alde, eta egitura bat izateko, instituzioen aurrian, eta ordezkaritza bat izateko. Oain sortu berri dugun elkartea osatzen dugunak, presidente bezala minako, Inigo Uranga Talleres Mecánicos Manuel Etxeberriakoa idazkaria da, eta Plásticos Larrañagako Miren Larrañaga diruzaina. Aztapenetan gaude, lehenengo kontratatu dugu administrazioan lagunduko dugun enpresa bat, Gabiria eta San Juan Iruneko enpresa kontatu dugu, eta beharek airea elkarte honen berri ematen jabe guzti, bizilagun guzti. Pentsatzen dugu, behaiek jatua dira poligonotan eta gauzagoetan, eta inorrek ez dakagu denborik gure aktibidadeaz
biderik egokiena jarri dugu proiektu martxan jartzeko. Eta, bueno, hau, esan duten bezala, hastapenetan dago, jarriko dugu, eta hemendikan dei egiten diot, beste jabe guzti gurekin harremanetan jartzeko, gure poligonoak ordezkaritza bat izan dezan, eta ez horretan bakarrik editzeko, eta aurrerantzean egin egin proiektu guzti horietan benetako entidade juridiko eta importante bat izan dari, poligono guztiari ordezkatuko duela eta gauza komun guztiak bideratu ditu, ezta. Eta, bueno, Xabiek esan dugu bezala, postekoa da, ja sortu dugu behintzat elkartean, eta, beraz, aldetik ikusten duguna da, ja, interlokuzio bat daukaguna landearekin, importantea da, badakigu behar handik daudela, badakigu lehenengo fase honetan helburua dela urbanizazioa eta azpiegitualetik osaketa bat egin, eta ondoren ja udan jasotzea urbanizazio hori, eta horrek elkarlan giro honek bakarriko du, ikusiko da noski, ahalen arabera, pixkanaka, batea jarriko dugu da poligono poligono egoki bat, eta uste horrek azkenean usubide ekartzen duela, oso garrantzitsua dena jarduera ekonomikoa bizkera, eta herri honek noski hori ere behar du, uste du gabeak sekulako